Adi elkarteak, ustelkeriaren aurkako elkarteak antolatu dituen jardunaldien barruan gaude, eta gaur amaituko da lehenengo blokea deitzen dela Silencios cómplices y corrupción, eta horretarako ikusiko ditugu bi testigantza ezberdin, Ainhoa Intxaurrandieta eta Marta Macho. Decía que hoy se acaba el primer bloque de las jornadas organizadas por Adi Elkartea, que se llama Silencios cómplices y corrupción, y para eso vamos a tener dos testimonios en primera persona, que son Ainhoa Intxaurrandieta y Marta Macho. Bueno, vamos a hacer un poco de modo natural, para que sepáis, en castellano y en euskera. Haremos con Ainhoa en euskera y haremos con Marta en castellano, o bueno, pues también saldrá de modo natural, y para eso, pues bueno, vamos a centrarnos un poco en todo el tema, pues personal, sobre todo, cómo han vivido estas dos personas, pues, los diferentes casos también de corrupción o casos personales. Y para ello voy a presentar un poco. Por un lado tenemos a Marta Macho, anestesista en el Hospital de Alto Deba, y que junto a los anestesistas Roberto Sánchez y Manuel Martínez, pues, denunció lo que nadie se había atrevido hasta ese momento, que eran las filtraciones de exámenes y el enchufismo que había en las OPEs de Osakidetza. Encima es con un tema, bueno, pues que ya sabéis que hoy también está dando que hablar, ya que en el gobierno vasco, pues bueno, han presentado el nuevo modelo de OPEs para Osakidetza, y bueno, seguro que también le podremos preguntar a Marta la opinión sobre ello, o si no al final, que habrá preguntas abiertas. Bueno, Osakidetza también comunicó en un momento que rescindía su contrato de anestesista, argumentando que la persona titular de la plaza había cambiado su situación laboral, pero finalmente no fue así, y también reflexionaremos un poco sobre ello. Bestalde, Ainhoa Intxaurrandieta, Gipuzkoako hondakinen kudeaketa, bueno, elkarteko, ez, lehendakari ohia, lehendakari ohia, eta, bueno, pues Iñaki Errazkin ingurugiro diputatuarekin, bueno, diputatu ohiarekin batera, Zubietako erraustegia, bueno, erraustegi horren eraikuntza gelditzeagatik edo, milioika euro ordaintzeko arriskua izan zuen prozesu luze baten ostean, eta, bueno, azkenan kontu auzitegiak oso azkar esan da, eta bertan egon zen, borroka guztia, saltatuz edo lan zubi bat eginez edo handia, kontu auzitegi horrek azkenan Ainhoa eta Iñakiren alde egin zuen, ez zuten, eta bueno, ba, 45 milioi euro eskatzen zizkieten guztira, azkar esaten dela. Orduan, bueno, ba, hausnartuko dugu apurtxo bat, eta gero amaieran ondo badiotzue, edukiko dugu aukera zuek galderak egiteko, edozein zalantza argitzeko, eta, bueno, ba, beste hausnarketaren bat edo eskatzeko bi hizlariei. Esaten nuen hasieran, eta igual nahi baduzu Ainhoa, zurekin hasiko gara, gero zurekin Marta zuzenean ere, Silencios cómplices y corrupción da blokearen titulua. Ez dakit zer datorkizuen burura zuei pertsonalki izenburu hau edo irakurtzen duzuenean edo. Jo, ara mikrofonoa pasatzen igual. Bai, bueno, ba, azkenean, nik uste dut esaldi horrek dena esaten dula, ez? Silencios cómplices y corrupción. Ba, hemen, askotan esaten dugu edo uste dugu edo uste nahi izaten dute hemen ustelkeriarik ez dagola, hemen erkidegoan, Hego Euskal Herrian edo ez dagoela ustelkeriarik, baina hemen ere ustelkeria, ba, estatu mailan dagoenaren antzekoa edo gehiago, ez? Zer gertatzen da hemen, bueno, beste modu batetara egiten dituzte gauzak, finago, esango genuke, baina azkenean ustelkeria kasuak berdinak dira. Hemen ere Nafarroan erregimena zegoen moduan, hemen ere euskal erregimen bat ere badago, eta ustelkeria kasuekin hornitu egiten da, eta aberastu egiten dira, eta, bueno, bere status quo hori mantendu nahi dute, eta hori egiteko Bai, jarraitzen dut. Eta hori egiteko, ba, bueno, ez zaie inporta zeinen, zeren kontra joan, baina azkenean helburua argia eta jakina da, ez? Da, aberastea, gutxi batzuk aberastea, guztion kontura, obra publikoekin azkenean, ba, bueno, gu guztion kontura, diru publikoarekin gutxi batzuk aberastea eta beraien establishment hori edo mantentzea. Hori da bat, eta bestea da, ba, silencios cómplices edo, bueno, beste aldera begiratzen duten horiek, ez? Egia da askotan ez dela erresa izaten, salatzen dugunok edo, bueno, aurre egiten diogunoi, horrelako isunak edo horrelako mehatxuak jartzen badizkizute gainean, ba ez da erresa izaten, baina ez badugu egiten gure gainean kaka egingo dute. Azkenean gu guztion dirua da, eta gu guztion ongizatea zalantzan jartzen dute diru guzti hori, lapurtuta, ez? Orduan nik uste dut, jende askok eta ez jende eta mediok eta beste alde batetara begiratzen dute, eta azkenean gu guztion lana da guzti hori azaleratzea eta salatzea eta hortzak erakustea eta frente egitea. Marta decía que Silencios cómplices y corrupción es el título del bloque. No sé, como una reflexión principal de qué, una primera reflexión de qué te viene a la cabeza cuando lees este titular. Pues es una cosa muy real, porque al final son muy pocas personas las que dan paso a esta labor que debería ser algo más natural, más normal. Debería ser una responsabilidad social el hecho de denunciar cuando vemos que hay algún acto corrupto y, sin embargo, lo que se tiende es a callar. Yo, bueno, os lo comenté el otro día que realmente yo creo que debería existir este compromiso y que no puede existir una neutralidad ante la corrupción, porque realmente la neutralidad lo que favorece es a los corruptos. ¿Qué se espera del silencio cómplice? Hombre, un poco bien empujado por el miedo que generan los castigos hacia aquellos que denuncian. Pero sí que es verdad que hay que tener en cuenta que la transparencia al final es riqueza para todos bueno, para todos no, porque para los que están en el poder de las jerarquías, supuestamente lo que les quita es poder, pero sí que es un bien para la comunidad. Y hay que dejar de pensar de modo individual y pensar un poquito a nivel colectivo. Vamos a seguir contigo, Marta, si te parece, porque, bueno, digamos cuando levantasteis la liebre, por decirlo de alguna manera, de estos fraudes en las OPEs de Osakidetza, bueno, pues ahí pudimos leer, escuchar también, en algún medio de comunicación también cuando contabais un poco, pues, cómo se filtraban estos exámenes, se hablaba de Eroskis, ¿no?, de donde se podían filtrar estos exámenes, que habéis escuchado, de gasolineras de Eroskis, y lo que mucha gente también se preguntaba en esos momentos era, cómo son esos días posteriores a cuando levantáis esta liebre, empieza a tener una repercusión en los medios de comunicación, empieza a tener una repercusión también y se piden reacciones de los diferentes dirigentes políticos. En el día a día de una persona, cómo se nota bueno, pues el hecho de levantar esta liebre, como hemos dicho, y por ejemplo en el mismo puesto de trabajo, pues cómo se nota o cómo reaccionan el resto de los trabajadores, digamos. Pues a nivel del resto de estamentos, los no médicos, obviamente que también saben cuál es el problema, pues notamos un apoyo brutal, masivo. Por un lado, pues porque existe diferencia respecto a sus oposiciones, que son más o menos legales y regulares, respecto, vamos, a las nuestras, que son todas dopadas. Y por otro lado, porque ya está bien, en algún momento alguien tenía que denunciarlo. Nuestros compañeros médicos, bueno, pues teníamos un poco de todo, desde aquellos incrédulos que decían os estáis metiendo en algo que no tiene ningún sentido porque no vais a conseguir nada, enfados, amenazas, malas palabras, retirada de palabra o saludo. Ha habido un comportamiento realmente de patio de colegio, de, bueno, pues hostilidad y falta de cordialidad entre compañeros. Desde la dirección del mismo hospital hemos tenido mucha presión y bueno, en general ha sido un poquito eso lo que hemos notado. Pero bueno, sí que nos hemos sentido muy arropados, pues, por el resto de estamentos no médicos, eso sí. ¿Cómo son esas presiones, si se puede preguntar? Pues hemos tenido desde amenazas, juegos con nuestros contratos y demás. Bueno, batez ere grabatzen ari delako, orduan gero igual, pues, erabiltzeko soinua ondo entzuteko. Eso es un poco en el caso de Marta y queríamos centrarnos un poco, pues, en el día a día laboral de una persona cómo va, baina Ainhoa, zure kasuan igual goaz beste esfera edo goaz beste burbuila batera, ez, eta da, buruzagi politikoen ja presio. zuzenak edo, zuk holan salatu zenuen bere garaian, buruzagi politiko ezberdinek, ba, azkenean zure bizitza, zure egunerokoa ere baldintzatzen saiatzen direla, eta hori ez dakit nola egiten duten, eta igual bigarren galdera izango litzateke ea lortzen duten. Bueno, nola egiten duten, azkenean, badakigu, buruzagi politiko batzuk ba direla lehen, Martak ondo adierazi duen estamento, boterea duen estamentuko kide direla edo parte dira, ez? Orduan, boterea ez da ezer konkretua, baino bai da oso, bueno, bere interesak oso ondo defendatzen dituena. Eta hor dauzkazu, botere judiziala dago tartean, eta mediatikoa, eta politikoa ere bai, ez? Orduan, nola egiten dute? Bueno, ba, saiatzen dira oso legalak direnez, ba, saiatzen dira legalki zure bizitza, erabat, zapuzten, ez? Azkenean, bueno, guri, nik beti aipatzen dut, hiru M-ak edo, ez, direla. Bat da, mendekua, ba, beraiei kontra egin genielako, eta da pixka bat, bueno, beraien negozioa zapuztu genuelako, negozio bat zelako, errauskailu hori. Bigarren M-a da mehatxua, inor ez ausartzea aurrerantzean horrelako erabaki politiko edo erabaki serioak hartzea, eta hirugarrena, eta handiena nik uste dut dela mafia. Guzti honen atzetik, azkenean dago interes ekonomiko bat, dago mafia, eta, bueno, erabiltzen dute dauzkaten baliabide guztiak bizitza baldintzatzeko. Bizitza nola baldintzatzen dute? Ba, era ezberdinetara, ez? Martari, ba, bueno, deitu zioten, eta kontratua, bertan behera utziko zutela esan zioten, guri, kontu auzitegiaren bitartez, salaketa bat jarri ziguten, 42, 45 milioi eurokoa, baino handigarria zen 120 milioi eurotara. Orduan, bueno, azkenean zer egiten dute? Ba, lortzen dute ausardiz erabaki bat hartu dutenei egurra ematea, zigortzea pertsona horiek, baino ez bakarrik guri pertsonalki zigortu nahi digutelako, ere bai, baino ez horregatik bakarrik, ez? Da pixka bat abisua, aviso navegantes, inor ez mugitzea. Eta lortzen duten, ba, lortzen dute kezkatuta lo egitea, askotan, ez? Badakizunean epaiketa bat daukazula eta eskatzen dizutela 45 milioi euro, eta horrek suposatzen du, zure etxe bizitzaren enbargoa eta bizitza guztiko soldaten enbargoa, eta hala ere, <laughs> bizitza guztian gaizki ibiliko zarela, baldintzatzen du, alabak dituzulako, eta alabek, ikasketa batzuk nahi dituzte, eta ez dakizu, ahal izango duzun, edo ez, ez dakizu, biharko egunean nola egongo zaren, ez? Eta baldintzatzen du zentzu horretan, baino, eta badakite, ez, ba, bueno, mina egiten dutela, edo behintzat mina egitera joan direla. Baina, bueno, berriro egoera berdinean egongo banintz, berriro berdina egingo nuke, zalantzarik gabe eta burua tente, nahiz eta jakin, berriro berdina etorriko zitzaidala. Igual jende askok, ze eta batzutan entzun dugu eta hitz hau entzutea ez da batere erraza, hiru M aipatu dituzu eta hirugarrena izan da mafia hitza. Bueno, igual da hitz oso potolo bat, ez? Igual Euskal Herrian apenas entzuten ez duguna, eta nola nabaritzen da holako, ez? Ez da mendekua entzun, esan duzu mendekua, esan duzu mehatxua, eta hirugarrena izango litzateke mafia. Mafia bat, osea, mafia kasu honetan nola ikusten duzu zuk, bueno, bere jarduera, nola funtzionatzen du mafia batek, holan galdera orokor, gisa? Bueno, <clears throat> nik mafia aipatzen dudanean denok badakigu zer den mafia, ez? Eta ikusten dugu, etortzen zaigu berehala burura, eta gaina hondakinen kasuarekin ere, ez? Ba, Italian gertatzen zena edo gertatzen dena oraindikan ere leku batzutan, ez? Ba, hondakinen kasuarekin ere, mafia, beti ezagutzen dugun moduan, bere horretan bizirik dago, ez? Ba, hor heriotzak eta, bueno, atentatuak eta egon dira, hondakinen atzeko interesengatik. Hemen hori ez da, baino hemen azkenean, bueno, Iñaki eta nerekin bilatu dutena izan da heriotza zibil bat, esateko modu bat da, ez? Heriotza zibil bat bilatu dute. Zer nahi izan dute gu izatea, ba, ez dakit, ja, erromatarren garaian ez izatea ciudadanos romanos, ez izatea, eskubide zibilak ez eukitzea, ba, azkenean daukazunean enbargo bat, horrelako enbargo bat, hainbeste milioi eurotako enbargo bat, Ba, egia da, errelegatzen zaituztela bigarren mailako herritar izatera, ez? Ezin duzu politikan parte hartu, ezin duzu zure bizitza laborala ondo gauzatu eta ezin duzu ezer gehiago egin. Orduan nik horregatik irudikatzen dut azkenean beraien interesen kontra joaten den pertsona bati, bueno, mina egiten diote puntu horretara arte, ez? Azkenean bigarren mailako herritar bilakatu arte eta horrelako eskubide guztiak, eskubide zibil guztiak urratu arte. Marta, ha comentado Ainhoa las tres M's, que serían mafia, amenaza y venganza. Y bueno, de un modo o de otro, bueno, pues amenaza, antes has comentado, ¿no? Como llegan desde las direcciones. Pero venganza, tú sí que tienes, digámoslo así, un caso, ¿no? Que es cuando he comentado un poco al principio, cuando Osakidetza te comunicó que rescindía tu contrato de anestesista argumentando que la persona titular de la plaza había cambiado su situación laboral, ¿no? ¿En qué contexto llega esto? Quiero decir, para entender un poco, porque igual es una noticia que también pasó un pelín más desapercibida que la propia denuncia de las OPEs. ¿Cómo fue ese momento en el que recibes esta noticia y, bueno, pues de qué modo la recibes y después cómo reaccionas? Bueno, pues ocurrió justo después de ratificar en el juzgado las declaraciones que se hicieron y cuando me comentaron que me rescindían el contrato, automáticamente nos pusimos en contacto con los medios de comunicación y gracias a la presión, pues al final tuvieron que dar marcha atrás porque se estaban saltando la normativa de contratación. Entonces, bueno, pues sí, realmente es una mafia donde tienen la venganza como lanza, pues porque al final lo que quieren es ejemplarizar que no hay que movilizarse, no hay que llamar la atención y la mejor forma es esta. Sí que es verdad que estamos en una situación privilegiada porque no hay muchos especialistas, entonces, bueno, pues lamentablemente se tienen que aguantar y dejarnos trabajar de momento. Yo siempre he dicho que estoy esperando el momento en el que nos vengan el revés y vistas la última noticia que hemos tenido de cuáles van a ser las siguientes propuestas para la OPE, el revés nos llegará pronto. Pero bueno, pues ahí está. Lo que está claro es que esto está funcionando gracias a un sistema que está potenciado por el régimen que ha existido en el Gobierno vasco desde hace muchos años, que se ha dado potestad a los jefes de servicio y de sección y al sindicato médico para que esto ocurra y para que ellos tengan la capacidad de elegir a quienes ellos quieran, a sus acólitos, a quien no se queja y a quien hace exactamente lo que ellos deciden. En el momento en el que te quejas, pues o bien te separan del servicio de alguna manera o bueno, pues eres castigado de esta manera. No. Vamos a entrar un poco en el bloque de los medios de comunicación, porque ha aparecido desde el principio y tienen un papel bastante importante en todo ello. Y bueno, para ir entrando ahí poco a poco, siguiendo con el caso, Marta, ¿tú crees que hubieses mantenido una reflexión al respecto, tu puesto de trabajo si no lo hubieses hecho público y, por ejemplo, simplemente hubieses utilizado para mantener ese puesto de trabajo caminos burocráticos? ¿Y qué importancia tuvo el hecho de salir al paso en los medios de comunicación más allá del otro camino? Quiero decir. Pues, bueno, yo creo que indudablemente los medios de comunicación tuvieron una importancia en ese momento, pues porque la respuesta fue muy rápida y de otra manera tendríamos que haber ido por una vía sindical que también hubiese conseguido recuperar mi puesto de trabajo, porque es que realmente se habían saltado la normativa. Nos pareció un movimiento muy torpe por parte del Gobierno vasco, o bueno, de la contratación, que también está manipulada, con ganas de castigar, pero con muy poco tacto, pues porque se lo saltaron todo por encima. Empezaron a llamar a gente que estaba por detrás de mí en la lista y me rescindieron un contrato que teóricamente tenía continuidad. Entonces es que no había por dónde cogerlo. Vaya. Hedabideen kontuarekin, bueno, askotan gure kasuak salatzeko, edo kasu ezberdin, zuen kasua, kasu honetan salatzeko, bueno, holako agente aliatu bat izan dira, edo gutxienez erabili duzuen esparru bat izan dira, ez, hedabide hauek. Baina ere beste alde bat dago, beste bide batzu daude, indar asko daukatenak, eta igual 3M horiek edo barnebiltzen dituztela, ere, ez dakit nola izan den zuen esperientzia hedabideekin, suposatzen dut denetarik izan duzuelako. Bai. <clears throat> Hombre, nik lehen aipatu dut, establishment horren barnean edo zera burokrazia boterearen parte bat komunikabideak ere badira. Eta gure kasuan izan da oso berebizikoa izan duten indarra, ez? Azkenean komunikabideek askotan jartzen zuten, bueno, egin dutena izan da iritzi publikoari iritzi bat aurre beraiek inposatutakoa edo beraiek sartu diete iritzi bat, ez? Eta, bueno, komunikabide handienak, ba, ikusi ditugu egin dutela boterearen, bueno, ez dakit boterearen lankide izan diren edo boterean bertan sartuko nituzke, ez? Nik uste dut azkenean guri kasu bat gertatu zitzaigun eta, bueno, oso deigarria izan zen, ez? Gu diputazioan sartu ginenean, ba, bueno, egiten dira horrelako harrerak edo komunikabide ezberdinetara, eta horietako bilera batean, komunikabide bateko zuzendaritzarekin bilduta, eta bueno, Diario Vasco da, así que esango dut lasai, Diario Vascoko zuzendaritzarekin bilduta, haiek esan ziguten, bueno, ba, bai, igual erraustegia, ba, bale, gaindimentsionatua zegoela, baino bat txikiagoa egin behar genuela. Diario Vascoko zuzendaritzak, ez? Erraustegi txikiago bat egin behar zala, eta guk esan genienean, ba, hori ez zala gure helburua ez zala handia edo txikia, baizik, bueno, erraustea ez zela gure helburua, beraiek baietz, que ya nos iban a preparar la pista de aterrizaje para nuestros votantes que entendieran el cambio de posición. Bueno, guk hala ere ezezkoa esan genienean, hurrengo egunean titularra izan zan, Bildu planifica hacer una incineradora más pequeña. Nahiz eta ezezkoa esan, beraiek ja, bueno, ikusteko ba, azkenean errauskailuarekin ere, bueno, ba, beraiek saiatu zirela joku politiko horretan erabakiak hartzen, ba, gure ordez, ez? Eta gero ikusi zutenean, ba, gure bidea ez zela hori, ba, bueno, ba, izugarri egurtu ziguten. Eta jarraitzen dute egurtzen gaur egun. Marta, bueno, antes hemos hecho un poco la entrada, ¿no? Que hubiese pasado, bueno, a ver si hubieses mantenido tu puesto de trabajo sin hacer público prácticamente al paso, al momento, todo lo que estaba pasando. Sí que es verdad que había bastante prisa, pero si no, en general, como le he pedido un poco ahí, ¿no? Valoración un poco de los medios, personalmente, con los medios de comunicación, bueno, pues la cara A y la cara B que habéis visto de los medios de comunicación, porque supongo que en un momento que salís al paso, bueno, pues supongo que habréis estado viendo todas las noticias, leyendo todas las entrevistas y escuchando todos los audios con bastante detalle. No sé qué impresión te ha llevado así, a grosso modo dicho, pues los medios de comunicación. Bueno, pues la impresión así global es que escuchamos y nos creemos lo que queremos, básicamente. Entonces, bueno, vas a buscar un poquito los medios de comunicación afines, entonces, pues, precisamente el Diario Vasco, ¿verdad? Es bastante tendente a maquillar también toda la información, pero tenemos gente que nos ayuda y bueno, pues realmente cuenta la noticia de una forma más abierta y más transparente. Y aquí tenemos al compañero Iker Rioja, que nos ha ayudado mucho y bueno, pues enseguida ha lanzado cualquier tipo de noticia que hemos tenido a mano. Sí que es verdad que lamentablemente, hay que valerse de la opinión pública y hay que mostrar estas cosas a la gente, pero no todo el mundo está dispuesto a escucharlo ni a creérselo. O bueno, le merece la pena maquillarlo y pasarlo por encima, ¿no? dependiendo de por dónde se esté moviendo. Bueno, estas son unas de las reflexiones que deja el tema de los medios de comunicación. Bai, egia da, Ainhoa, igual zuri galdetu nahi nizuna, apurtxo bat, ze sentsazio geratu zitzaizuen zuei, bueno, ba, komentatu duzu apurtxo bat zer izan zen hasieran izan zenutena, ez? Nola, bueno, ba, bilerak, nola hedabide asko, ba, asko argi eta garbi geratu zen, ze linea markatu zuten, baina batez ere, kontu auzitegiak zu eta Iñakiren alde egin zuenean, eta Bueno, ba, atzera, ez, bota zirena, eta bueno, gutxi gorabehera, pues, azkenean irabazi zenutenean, ez, kontu honekin, gero logikoa den moduan, eta askotan gertatzen den bezala, albiste horrek oso oihartzun gutxi izan zuen. Oker ez banago, egun horretan, ba, gero, telebista publikoan eta hitz egin behar izan zen, agertu arte, dezente, eta bueno, ez dakit nola interpretatzen duzun hau, B parte hori, bigarren parte hori sikiera, zure kasuan. Bai, ba, lehen aipatu dut, ez, azkenean, <clears throat> komunikabideak guzti honen parte dira, komunikabide batzuk, ez? Eta, bueno, azkenean, gure aldeko sententziak min eman zuen leku askotan. Min eman zuen leku askotan, eta, bueno, nola dagoen redaktatua ere, batez ere horrek, eman zuen min, ez? Ze nik ez dakit hainbeste bilatzen zuten, eta ziurrenik bai, hainbeste bilatzen zuten, guri, ba, dena enbargatzea, edo gehiago zan, ba, izua gorputzean sartzea guri eta guztioi, beste kaleko beste edozeini, ez? Ez dakit zehazki zer bilatzen zuten, baina sententziak oso argi uzten du, galera ekonomikoa ekidin genuela, galera ekonomiko importante bat, izango zela errauskailu hori, defizitarioa zen errauskailu hori eraikitzea, eta ekidin genuela galera ekonomiko izugarria, eta norbaiti leporatu beharko balitzaio, galeraren bat, aurreko gobernuan errauskailu hori, kontratu hori firmatu zuenari leporatu behar zitzaiola, ez? Eta nik uste dut, jo, sententzia nik irakurri nuen, bueno, jaso nuen egunean irakurri nuen hiru edo lau aldiz, ez nuelako sinisten. Ez nuen sinisten hainbesteko, ba, guri arrazoia ematea eta hain bete-betean ematea, ez da. Baino hori pasa dute, noski pasa dutela, ze orduan, erantzuleak beste leku batean bilatu behar ziren. Eta erantzuleak ez ginen gu. Galerarik egotekotan, galera horiek guk ez genituen sortu. Eta orduan beste etxe batzutan bilatzen hasi behar zuten, eta etxe horiek ziren, ba, justo, ba, botereak sustengatzen dituen horietan, ez? Orduan, bueno, ba, ez zan komeni, eta horrela pasa zan pixka bat tapadillo, eta hortxe. Biek aipatu duzuen zeo zer izan da hitz bat modu baten edo bestean aipatu duzuena izan da izua edo beldurra. Eta hor igual ere hiru parte datoz, ez, burura. Bat dela beldurra salatzeko, beldurra salaketarekin jarraitzeko, eta beldurra ere, bueno, ba besteek edo gutxienez, beste agente batzuek transmititu dezaketena hirugarren batzuek salatzeko, ez? Hiru salaketa, ez? Ba, beldurra zu salatzeko, salaketa horrekin jarraitzeko, eta gero, ba, erakusteko kontuz hauen bidea jarraitzen baduzu, beste bati, hau datorkio. Zuek izua edo beldur hau, bueno, nola nabaritu duzue urte guzti hauetan zehar fase ezberdinetan eta? Bueno, zuek, bai. Sí, Bai. Bai, nik azkenean, hombre, a ber, beti gu mehatxatu gintuzten hasiera hasieratik, ez? Gu kontsortzioan geundela eta, bueno, Gipuzkoako udal gehienetako ordezkaritzak genituenean, udal handienetakoak eta diputazioko ordezkaritza genuenean, kontsortzioko batzar guztietan mehatxatzen gintuzten, sokurritu errauskailuaren kontratua etetea, bestela zuen ondasunekin ordainduko duzue. Hori izan zen konstante bat, lehenengo kontsortzioko batzarretik, ba, bukaera arte, ez? Bueno, guk bagenekien egiten genituen pausu guztiak juridikoki inpekableak zirela. Egia da, 8.000 abokatu genituen, eta, bueno, nik esaten dudan moduan, pixa egitera joateko ere abokatuei eskatzen genion baimena. Ez genuen pausu erdi bat ematen abokatuekin kontrastatu gabe. Dena zegoen, oso ondo begiratuta, oso gainbegiratuta, eta gertatzen dena, denboraren poderioz behin da berriro esaten ziguten gure ondasunekin ordainduko genuela eta garesti ordainduko genuela, eta, iristen da momentua. Iristen da momentua, komunikabideetan entzuten duzu run run bat, ba, agian aztertzen ari direla, salaketa sartuko dizutela, baina, bueno, daramate horrela 4 urte, 5 urte, eta, bueno, zuk aurrera egiten duzu zure bizitzarekin, ez? Baina iristen da eguna. Eta iristen da eguna non deitzen dizuten eta esaten dizuten gaurko kontsortzioko batzarrak erabaki du salaketa sartzea. Eta orduan bai, zure mundua dantzan hasten da, ez? Dakizu Madrilen, Madrilen gainera da, salaketa bat sartuko dizutela eta eskatzen dizutela 45 milioi euro. Eta, bueno, Madrilen suertatzen da gainera epailea Margarita Mariscal de Gante, Aznarren justizia ministroa izandakoa. Pues, pentsa ze garantiakin gindoazen <laughs> Ba, izutzeko modukoa bada, ez? Momentu hortan erortzen zaizu zure mundua. Dantzan hasten da dena zure inguruan, ezbaian jartzen duzu, zalantzan jartzen duzu dena, zure etorkizuna, zure seme-alabena, dena. Gero, bueno, ba, buelta eman behar diozu eta aurrera egin behar duzu. Eta, bueno, buelta emate diozu, aurrera egite duzu, eta azkenean erabakitzen duzu, ba, bueno, aurrera jarraitu behar da, eta egoerarik txarrenean ere, ba, bueno, bi esku ditugu lanerako, eta modu batetara edo bestera, ba, bizimodua aterako dugu, ez? Eta hor ja konturatzen zeranean, ba, bueno, ba, ez da, bueno, ez da hain txarra, honekin ere bizitu gaitezke, beste egoera okerrago batzutan dauden pertsonak ere badaude, ba, bueno, honekin aurrera egin behar da, eta orduan egiten dizu izu horrek, eduki duzun izu horrek egiten dizu indartu. Eta indartzen zaitu puntu bat arte, baina momentu hortan ja ez daukasunean beldur hori, ja ez daukasunean, urduritasun hori, orduan esatezu, ba, orain zuen amets gaiztoa izango naiz. Eta orain ez bakarrik errauskailuarena, baizik hemendik aurrera ustelkeria kasu guztiak, topatzen ditudan kasu guztiak publiko egingo ditut eta aurrean edukiko nauzue. Eta horrek ematen dizu indar bat eta, bueno, borrokatzeko, beste zera bat, beste eta hortxe, eta nik uste dut, beldur hori bilakatzen dala indar. Eta, bueno, ba, hori atera zaie gaizki. Pues bueno, yo primero que estoy fascinada porque claro, nosotros somos aprendices de denunciantes. <laughs> Porque no, es verdad, porque claro, yo te estoy escuchando hablar y realmente el estamento médico, pues somos una piltrafa, porque en la situación en la que estamos, que tenemos una ventaja respecto al trabajo, pues porque si no es en la privada es en la pública, más o menos puedes encontrar trabajo y aún así la gente no es capaz de denunciar, pues dices, ¿dónde me estoy moviendo? Pero sí, claro, pues bueno, miedo a quedarnos sin trabajo, miedo a que lamentablemente la empresa privada está también controlada por los mismos jefes de servicio, por gente que está metida también en el sindicato médico y, como bien sabemos, pues por gente que está también en el PNV y en el régimen del Gobierno vasco, y entonces también sería difícil trabajar en la empresa privada. Tendríamos que marcharnos a otra provincia, no sé si querrían gente como nosotros en otras provincias porque, bueno, pues funcionan parecido. Entonces, el miedo siempre existe. Sabemos que es una amenaza que lanzan, que ahora mismo no la pueden ejecutar porque no tienen gente, y si prescinden de 3 especialistas, pues o cierran algún centro de salud o un centro hospitalario, o no sé muy bien lo que harían. ¿Qué pasará más adelante cuando haya especialistas? Pues probablemente algo harán con nosotros, y más teniendo en cuenta que los jefes de servicio siguen establecidos donde están y siguen mandando y siguen ejecutando a la gente con su báculo. Pero bueno, es que es lo que hay, es un acto de moralidad ciudadana. Estás viviendo algo que estás viendo que están dando a tus compañeros a dedo la plaza, que da igual que estudies que no, que de hecho la gente no estudia para este tipo de cosas, sin embargo las enfermeras gastan mucho tiempo de su vida para estudiar una oposición y para poderse presentar, dejan sin cuidar a sus hijos, durante una época determinada de sus vidas se encierran solo para estudiar y tú, sin embargo, pues simplemente lo que tienes que hacer es obedecer a lo que te diga tu jefe, a hacer un estudio determinado o a cubrir un quirófano determinado a lo que te diga para obtener esa plaza o ser hijo de o amigo de o lo que sea. Pues lamentablemente tienes que denunciar, no te queda otra. No. Siguiendo un poco contigo, Marta, en una entrevista que le hacían a Manuel Martínez, otro de los denunciantes, al final creo que casi todas las personas que estamos aquí ya Bueno, pues cuando salió el tema en los medios de comunicación y cuando se empezó a hablar un poco más en la calle sobre todo ello, creo que mucha gente lo que comentaba era la de, bueno, pero eso se ha sabido siempre, ¿no? Esto siempre ha habido, esto siempre se ha comentado, aunque sean los pasillos, siempre se ha sabido, ¿no? Estos enchufismos que hay y estas filtraciones de estos exámenes. Y una de las preguntas que se le hacía era la de, bueno, ¿y por qué entonces nadie más se atreve a denunciar? Y su respuesta era, bueno, pues creo que la respuesta es el miedo, decía él, ¿no? A esa pregunta. Pero bueno, te la quiero aprovechar también para hacértela aquí. ¿Por qué nadie más se atreve a denunciar una vez Pues que ya ha habido unas personas que han dado ese primer paso. Pues yo creo que ya darle la razón al miedo es demasiado benévolo. Yo creo que ya conciliar o ser afín a algo y mirar hacia otro lado es un poco lo mismo, ¿no? Si estás viendo que hay corrupción y que ha habido tres compañeros tuyos que han decidido denunciarlo y tienes la posibilidad, aunque sea de forma anónima, de denunciarlo también porque lo estás viviendo y porque el día a día se habla de forma natural en los pasillos, en el comedor y con gente fuera del hospital, pues si no lo haces será porque estás esperando a que te llegue el momento. Eso egingo dut gaur, eh? Bai. Igual ere beste galdera bat datorrena, ez dakit beldurrarekin lotuta daukan, baina ez dakit hori nola eragingo luken Ainhoa zuri galdetzeko. Badakit lehen más o menos erantzun duzula, baina hori etxean bargatuta izateko arriskua izan zenuten eta osea, bizitza osorako soldata azkenean geratu zen kinka larrian, ez? Osea, 45 milioi euro eskatzen zizkizueten, osea, da, bueno, pues, hori, pues bizitza guztia hipotekatuta goiti behera, familiarekin, azaldu duzun bezala, eta ez dakit, igual galdera bat igual ere izango litzateke orain, esan duzu igual zuk gero osea, buru gogorrago bihurtu zinela, eta esan zenuen, bueno, bai, pues, buelta emango diot honi, baina ea berriz egingo zenukeen, erantzun diguzu, gutxi gora behera baietz, baina batez ere arrazoia da, osea, edo galdera da, zergatik ez jarriko zinatekeen zu berriz, ba, modu pertsonalean, holako egoera baten, ez da, onartu duzu, ba, hori, ba, zenutela momentu onak pasa, eta azkenean, ba, bizitza guztia, baldintzatuta zenukala, zergatik jarriko zinatekeen berriz ere holako egoera baten? Bueno, nik erdi brometan, erdi egitan, esaten dut, esan ohi izaten dut, egoera berdinean egongo banintz, berdina egingo nukeela zalantzarik gabe, baina aldez aurretik, hipoteka batean ez nintzateke sartuko eta alokairuan bizituko nintzateke. Hori da, bueno, nik brometan edo esaten dudana. Azkenean, zergatik, egingo nukeen eta zergatik bihurtu naizen buru gogorrago, ba, lehen pixka bat aipatu dugu, ez? Azkenean, lapurtzen diguten diru guzti hori, diru publikoa da. Eta diru publikoa da denon dirua. Eta jendea badago, ez daukana, ba, seme-alabak ikasketetara bidaltzeko, ez daukana seme-alabei jaten emateko, edo norberak jateko, ez daukana, jendeak hotza pasatzen du. Hemen badirudi hain arren, oasi batean bizi garela, jendeak neguan hotza pasatzen du oraindik ere, eta hori da diru publikoa ez delako behar bezala banatzen. Azkenean betiko historia hauekin egiten digutena da gutxi batzuren poltsikoetara bideratu, guztiona den hori gutxi batzuen poltsikoetara bideratu. Eta horrekin nik eta uste dut jende askok ezin dugula. Horrekin ezin dugu onartu, ezin dugu, ba, txikiena, zatirik txikiena ere ezin dugu onartu, ez? Hori ez da justoa. Ez dakit justiziak hori babesten duen edo ez, baina ez da justoa. Eta nik uste dut guztion bete beharra dela hori, ez? Eta, bueno, nik nire azalean sufritu arren, ba, ez dakit buru gogorra naizelako, edo ba, naizen moduan naizelako, ba, aurrera egiten dut eta jarraitzen dut. Hor aurrean jartzen, eta ez dut onartzen, eta ez dut onartuko horrelako beste kasu bat nire aurretik pasatzen bada. Eta ni bezala jende asko dago, ez? Eta nik uste dut, eta lehen esan duenaren, Martak esan duenaren harira, badago jende asko eta kalean zuk edozeinekin hitz egiten duzunean eta datuak emate dituzunean, ez? Ba, ustelkeria kasuekin edo dena delakoarekin datuak emate dituzunean, jende gehienak, ez du zalantzatzen. Eta jende asko kontziente da, arazo horiek ditugula. Eta jende asko eta asko eta asko, ba, beste alde batetara begiratzen du. Batetik, ba, bai, agian, nik uste dut hor badagoela sare klientelar bat edo, ez, esaten dana, eta jende askok jaten du, gaur egun boterean dagoen jendearengatik. Eta enpresa askok egiten du lan, enpresak ez dira, inozoak, enpresarioek eta guk gertutik ikusi genuen, ez, enpresa potente eta, bueno, ba, mafiarekin zerikusia duen enpresa horietako batek Ba nola beti kontratatzen duen ikuspegi ideologiko ezberdinetako jendea, eta desaktibatzen du mugimendua, herri guztietan kontratatzen dute, ba, igual herriko pertsonarik jatorrenetako bat eta langileenetako bat oso ondo ordaintzen zaio. Orduan pixka bat badakite ze jende kontratatu, eta azkenean egiten dute horrelako sare klientelar bat, eta bueno, ba, salatzen badezu, badakizu lanik gabe gelditzen zarela, badakizu ez duzula, ez zuk edo zure seme-alabek edo zure bikoteak edo zure anaiak ez duela lanik egingo, eta orduan, ba, bueno, ba, denok ontzat ematen dugu eta pasa egiten dugu. Nik uste dut. Marta, la pregunta preguntaba Ainhoa, bueno, que ella también contó el riesgo que tuvo de poner, bueno, pues prácticamente hipotecarse para toda la vida, cuando les pedían 45 millones de euros, le preguntaba a ver si había merecido la pena, y esa pregunta te quería hacer también a ti. Ya sé que estáis todavía, bueno, estáis, digamos, en una fase intermedia, comparando con Ainhoa, estamos en una fase intermedia, pero bueno, visto lo visto hasta ahora y también con todas las diferentes experiencias que has comentado también, esa es una pregunta también igual necesaria, ¿no? A ver si ha merecido la pena, por lo menos el recorrido hecho hasta ahora. Pues sin lugar a dudas sí. Ha merecido la pena y lo volvería a hacer, pues porque no cabe de otra manera, por obligación moral, como te he dicho antes. Ha merecido la pena y ha sido incluso hasta satisfactorio molestar a las altas esferas y poner los puntos sobre las íes en funcionamientos mafiosos que llevan mucho tiempo dentro de la sanidad que es teóricamente pública. Euskal Oasia aipatu da, edo Oasis Vasco. Hitz hori, bueno, hitz horiek nahiko ezagunak egin dira batez ere sare sozialetan, holako ustelkeria kasuak jakitera eman direnean. Bueno, ba, tendentzia handia daukatelako askotan ere, hedabideek edo, bueno, eta gizarteak azkenean hein handi batean ere, konparatzeko azkenean zer den hemen gertatzen ari dena Ebrotik bera gertatzen ari denarekin. Askotan, ez, inoiz ez gara gora begira jartzen, baizik eta beti, bueno, gu hemen gaude, baina beitu nola dauden hemen azpian, ez? Eta hori, bueno, ustelkeria kasuekin batez ere oso ezaguna egin da, Oasis Vasco, Euskal Oasia, baina hala ere, badirudi oraindik, bueno, ba hemen, Euskal Herrian orokorrean, Araban ere, eta hori ba, de Miguel auzia daukagula bertan, sententzia jakingo duzuen moduan, eta espero zen moduan luzatzen ari da, bueno, ateratzea luzatzen ari da desente. Bueno, zergatik ez dago igual, edo pertzepzio hori dago, ez? Zergatik ez dauka gizarteak oraindik, barne bilduta ustelkeria, ez? Bueno, ba, benetan existitzen dela, eta bueno, gure bizitzengan eragin zuzena daukala ere, hein handi batean. Ja, nik ez dakit, lehen aipatu dut, ez dakit ez geran kontziente. Nik uste dut, denok, kalean jendeari galdetuta, denek esaten dizute, ba, si ya sé, si este es el hermano de no sé quién y está trabajando para no sé quién. Hori oso barneratua dago. Ze gertatzen da? Bueno, ba, hemen ustelkeria kasuak ditugunean, ba, de Miguel aipatu duzu, baina de Miguel bezala beste hainbat kasu ditugu hemen, eta gero hedabideetan eta komunikabide, behintzat kontsumituenetan ateratzen badira soilik, Ebrotik berako kasuak eta hemengoak, bueno, de refilón eta 40. minutuan, ba, bueno, bai balio izaten du horrek instalatzeko bakoitzaren buruan, bueno, bai, hemen bai, baino beste herrialdetan okerrago daude, ez? Eta hemen zerbait bai puntualagoa izango da, edo bai, nik uste dut hori existitzen dela. Eta hori existitzen da, baino guzti hori planifikatuta dago, plangintzatuta dago. Azkenean, komunikabide horiek ez dute kasualidadez 41. minutuan aipatzen de Miguel auzia edo de refilón aipatzen eta ja derrigor denean eta epaitegira sartzen ari direnean, ez? Bueno, guzti hori planifikatuta dago, ba, bueno, lehen aipatu dut establishment horren barnean, ba, parte direlako, eta azkenean, bueno, badakigu bai E T Bk eta bai Diario Vasco eta, ba, zeintzuk dauden hor, informazioa komila artean ematen, ez? Eta orduan nik uste dut parte direla, eta parte direnez, ba, beraien partea egiten dute. Marta, un poco, sí, bueno, a raíz de, bueno, pues al final, las La sociedad, así como reflexión general, está concienciada sobre la importancia o la gravedad que son los diferentes casos de corrupción que tenemos aquí también y que muchas veces pues, pasan desapercibidos. Pues yo creo que sí, que son conscientes de los casos que hay de corrupción, pero al final se dedican a vivir su día a día. Mientras no les moleste demasiado en su día a día, pues todo es pasable y todo les parece bien. Cuando ya te toca más de cerca, pues luego ya decides si te posicionas o no, dependiendo de lo que toca a tu economía principalmente y a tu forma de vivir, lamentablemente. Bueno, jendearen 8:05 gutxi dira, orain zuek galderak egiteko aukera izango duzue, baina horren aurretik igual besterik gabe eskatu nahiko nieke azkenengo hausnarketa bat, eta dela oso galdera orokor bat ere, ez aurreko bezala, baina da zer egin dezake herritar arrunt batek ustelkeria kasuak salatzeko eta ustelkeriarekin amaitzeko, alegia zer da kalean gure egunerokotasunean egin dezakeguna azkenean, klima aldaketarekin ere amaitzeko ez zeo zer egin dezakegu herritar guztiok, beste kasu batzuetan ere antzekoak, beraz, zer egin dezake herritar arrunt batek ustelkeriarekin amaitzeko edo urratsak emateko sikiera horretan? Nahiz eta ez izan ezer salatzeko zehazki, eh? Bai, denok ezagutzen ditugu azkenean, bakoitzak bere posiziotik edo bere arduratik, bere tamainako, ardura horietako tamainako erabakiak hartu behar ditu, ez? Eta herritarrak kalean, beti hitz egiten dugu kalean, eta jo, badakizu udaletxean zein kontratatu duten, zein sartu duten aholkulari edo zein ekarri duten, kontratua hola pixka bat, zikina edo, bueno, nik horrelako komentarioak asko entzun ditugu kalean, ez? Eta hori, egiten dira komentario horiek, edo lehen aipatu du pasilloetan eta egiten direla komentario horiek, baina gero hortan gelditzen dira. Ez dira haratago joaten, ez? Nik uste dut herritarrak, bere arduratik, hori ere, mugitu egin beharko lukeela. Nik ez dakit, Adi Ustelkeria elkartea, edo Kontuz izan zen Nafarroan, edo beste holako eragile ezberdinak mugitzen ari dira, ez? Gero badago Xnet ere estatu mailako, bueno, zerbait potoloago baldin bada edo estatu mailako eta internet bitartez salaketak sartzeko aukera daukazu. Bueno, holako aukerak badaude. Eta nik uste dut derrigor herritarrak, bakoitzak bere arduratik eta bakoitzak bere indargunetik mugitu egin behar garela guztiak azkenekotik hasita lehenengora, ez denak mugitu egin behar gera. Ezin dugu, hau pasatzen utzi, horrelako kasuak txiki batekin hasten bagera, gero konturatzen gera, mugitzen hasten geranean, potolotu egiten dela, ez? Eta kasu, konkretu bat, aipatuko dut, ez? Neri gertatu zitzaidan Lezon, oraindik ez nintzen kontsortzioko lehendakaria, baina Lezon zinegotzia nintzen, eta hondakinen kontratua, hondakinen bilketa kontratua aztertzen hasi nintzen, eta ni naiz oraingoz abokatua ikasten ari naiz egurra emateko hauei, baino ez naiz abokatua, ez naiz ezer ere, baino bueno, kontratua aztertzen hasi nintzen, eta ohartu nintzen, F D C-ek eta zerbitzuk pasatzen zutela hilabetero hilabetero faktura bat kamioi batzungatik existitzen ez zirenak. Ez? Lezotik pasa behar zuten 4 kamioik, hondakinen bilketa egitera, eta bakarrik pasatzen zen kamioi bat. Orduan, bueno, horren aurrean, ikerketa bat hasi genuen udaletxean, eta, bueno, erreklamatu ahal izan genizkien azken 4 urtetako gehiegi kobratutako fakturak. Eta, bueno, 250.000 euro ziren. Eta hori, herri txiki bateko zinegotzia izan da, ez? Nik uste dut denok daukagun arduratik horrelako gauzak kontrolatu egin behar ditugula, eh? Txikitik handienera. Eta kalean, eta ez badaukagu ardura instituzionalik, berdin-berdin da. Denok entzuten ditugu horrelako gauza arraroak, eta horiek behintzat salatu, mugitu eta zuzentzen saiatu. Azkenean gu guztion, hobe behar ez delako, ez? Yo soy esa ciudadana de la calle que se ha encontrado con este problema y al final, ¿qué haces? Intentar hacerlo público y sobre todo acordarte de que no eres una persona sola, que hay más gente en la misma situación y hay que apoyarse en redes. Redes que bien pueden ser pues los sindicatos o pueden ser pues asociaciones de este tipo, pero que no se puede quedar, pues lo que tú dices, en una conversación de pasillo de vamos a arreglar el mundo y hasta aquí podemos llegar. Entonces, es sobre todo eso, no olvidar que somos una comunidad, que la red clientelar que existe en el Oasis Vasco probablemente nos toque a todos de alguna manera, si no es en el trabajo, es en los centros de estudios de nuestros hijos, en los comedores, en mil sitios. Probablemente por algún sitio nos está tocando. Y hay que, pues, ser capaces de hacerlo público, ya no solo denunciarlo de forma institucional, hay que hacerlo público y hay que manifestarse contra ello y plantarle cara.